Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Zientzia eta kultur divulgazioko geoaldizkariak Bertelsmann edabide talde multinazionalarenak Kubari eskaini zion 2014ko ustaileko aleko gai nagusia. Argitalpen horrek sekula ez du azterketa politikorik egiten munduko herrialdei buruzko erreportajeetan. Kasu honetan, ordea, ondoko titularra ekarri zuen azalean. Kuba, uartea askatasunaren erritmoa deskubritzen ari da. Geoaldizkariari esker ezagutu ditugu Nairobiko elefanteentzako umezurtzegiak, edo Txileko Patagonian zehar izan daitezkeen itsasbidaiak. Baina itzik ez, Keniako aurren desnutrizioari buruz, edota Txileko ikasleen hezkuntza publikoaren aldeko borrokaz. Oraingoan baina, geok 30 orrialde eskaini zizkion Kubari, uartean komunismoaren amaiera izendatzen duena azaltzeko. Kubako komunismoa amaitzen ari da, Fidel bizirik egon arren. Fidel Castrok bizirik dirau, baina komunismoa hilda dago. Irakur dezakegu aldizkariko erreportaje nagusian, Kuba berria izenburupean. Iraultzaren lider historikoaren irudia etengabe irendu nahian obsesiboki ikasik. Askatasuna izea dabil hainbat hamarkadatako tiraniaren ostean. Horixe dio Julian Dueñas aldizkariko zuzendariak sinatutako editorialak. Eta ziurtatu ere ziurtatzen du Kubak norabide aldaketa behar duela eta dagoeneko badirela horren zantzuak. Zantzu horiek Raúl Castrok egindako aldaketak dira. Fidel Castrok edozein aldaketa arbuiatzeko moduko tirinkotasunez gobernatu zuen. Raúl anaiak ordea muturreko aldaketak onartu ditu. Kubatarrek bidaiatzeko aukera dute, negozioak egitekoa, etxebizitzak eta autoak erostekoa. Mezua zeharo simplista da. Lehen, Fidelen gutizia dela eta Kubako herritarrak ezin ziren bidaiatu, baina orain Raúlek eta hauxe hitzezitz, mugimendu askatasuna eman die, herrialdera nahi dutenean sartu eta bertatik ateratzeko eskubidea. Errealitatearen ikuspegi faltzu bezain idilikoa, izan ere, bidaiatzeko orduan desagertu den gauza bakarra, eskabideen 1% ukatzen zituen Kubako izapide administratiboa izan baita. Herrialdetik ateratzeko traba nagusia, ekonomikoaz gainera, harrera herrialdeen biza politika murriztailea da. Geok, zehaztasunik gabeko hainbat baieztapen egiten ditu, hala nola. Raúl Castrok nekazaritza eta industria privatizatu ditu. Kubako nekazaritza ustiategiak, kooperatibak edo norbanakoenak ziren gehien bat lehendik, baita orain ere, hau da, ez dira estatuarenak. Raúlen gobernuak haien autonomia sustatu baino ez du egin, estatuari egin beharreko diru ekarpena arinduz. Industriari dagokionez, enpresa bakar bat ere ez da privatizatu. Zerbitzuen sektorean izan da aldaketa, hainbat jatetxe, ileapaindegi edo tailer kooperatiba bihurtu baitira. Estatuarena ez den formula kolektiboa, baina oso urrun edo nola ere aldizkariak aditzera eman nahi duen privatizazio termino kapitalistatik. Gainera, Kubako aldaketa ekonomikoen prozesua egunko agintarien beraren erabaki gisa aurkezten du aldizkariak. Dioenez, 2011an, Raúl Castrok alderdiaren biltzarra deitu eta herrialdeko sistema ekonomikoa eraldatzen duten 313 hildo onarrarazi zituen. Errealitatearen karikatura horren bitartez, aldizkariak eztabaida demokratikoko prozesu oso bat desagerrarazten du. 163.000 asamblada egin ziren eta ia 9 milioi lagunek hartu zuten parte horietan. Gogora dezagun, 2009an aldizkari berak, Kuba ekonomia jasangarria zuen munduko herrialde bakarra zela zioen World Wildlife Fund erakundearen txostena distorsionatu zuela. Kubako balantza ekologiko positiboari geok emandako azalpenaren arabera, balorazio hori politika berde ameslariaren, gaitasun ekonomikorik ezaren eta basakeria gorrizko ukituaren nahasketaren emaitza zen. Bitxikeria gisa, geoaldizkariaren eslogan editoriala munduaren ikuspegi berria da. Antza, Kubari buruzko klixe zaharkitu guztiak errepikatzen dituen ikuspegi berria.